Bueno, a ber, aukeren artean bazegoen, baino ez geneukaban argi bez, ia hau gertatuko zan gaur edo bestelako emaitza bat gertatuko zan edo. Orduan pospozik gauz, bai. Nik egia esan, aurten ez, ikusita nivela ez. Nivel handia gonda. Bai, top bosta bai espero gendun. Ze azkenan uste dute musikala, euskara dute gure ahotsa kaseta, bueno, apuntazo basala eta bai, más o menos espero gendun modu. Posik. Letratat egin aurreko astean idazten eta grabatzen, bi pertsonen artean eta gero taldea etorri izan grabatzen koroak eta dantzaile esan atzo eta gaur arratsaldean. Bai, ideia duela astebete, Bai. egia esan. Eta prestatzen orain dela 2 egun. Bai, ideia bidali nuen WhatsApp taldera orain dela pare bat hilabete da baino lehen. Bera da sormen aldean eta holan beti prestatzen dagoen guztia. Eta gero egon gara ensaiatzen Andramari dantza taldeko lokalean. Así que eskerrik asko Andramari zuen lokala guztagatik. Nik aipatu nahi dut Zukuzu, ze ez dira geratu top bost horretan eta niri asko gustatu zait. Super kalifragilistiko, Mary Poppins, ez dugu lertzen zelan ez dan egon top bostean. Niri Mary Poppins egin dutenak bai, oso polita. Egon behar zan, Egi esan, espero gendu nahi justizia. Eta erdu mizkatan beti. Bai, horiek dena ematen dute eta lagunak dira eta oso ondo egin dute. Jarrera aldetik, Bai. 100%. Mamma Mia, Mary Poppins eta Sonrisas y Lágrimas, nitzako lan izen politek. Bai, honenak. Garaipena lortzekotan, ezango du askotan, ama zuri eskerrik asko.